Zein gozota eder den anaiok elkartu, eta denok batera jainkoa goratu. Gora bihotzak eta guztiok egin kantu, jainkoak bere eskuz salbatuko gaitu. Zein gozota eder den anaiok elkartu, eta denok batera jainkoa goratu. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. zenideok aitor ditzagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, gu kondenatzera ez baizik salbatzera etorri zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, bihotz berritzen den bekatari bakar baten gandik, zeruan poza handia izango dela esan zenuena. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, asko maite izan duenari asko barkatzen diozuna. Erruki jauna, Erruki jauna. erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hartu honez jauna, zeure herriaren eskariak eta otoitzak emaiozu egin beharrekoak ikusteko argia eta ikusitakoa betetzeko indarra. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baidak gizaldi eta gizaldietan. Samuel lehenengo liburutik. Egun haietan, Israelgo herria arduradun guztiak bildu eta Ramara joan ziren Samuelengana esatera. Begira, zu zahartu zara, eta zure semeak ez dabiltza zure bidetik. Izendai ezaguzu bada errege bat gida gaitzan, erreguztiek egin ohi duten bezala. Gaizki hartu zuen Samuelek herri arduradunen eskabide hori, eta otoitz egin zion jaunari. Jaunak erantzun zion, onartu herriak eskatzen dizun guztia. Ez aituzte zu baztertu, ni baztertu naute. Ez bainaute errege nahi beren gain. Jaunak esandako guztia adirazi zion Samuelek, errege eske ari zitzaizkion herriari. Eta erantzin zuen, ona zuen gain agindutako duen erregearen eskubideak. Zuen semeak hartu eta bere gurdizain eta zaldizko egingo ditu. Eta erregearen gurdiaren aurrean ibili beharko dute lasterka. Batzuk 1000 gizonen buru ipiniko ditu, eta beste batzuk 50 gizonen buru. Batzuek erregearen soroak landu beharko dituzte, eta beste batzuek uztak bildu. Beste batzuek berriz armak eta gudugurdiak egin beharko dizkiote. Zuen alabak ere hartuko ditu, bere lurringile, sukaldari eta okin bihurtzeko. Lur zailik
maaztirik eta olibadirik onenak kenduko dizkizue, bere zerbitzariei emateko. Uztaren eta maaztien amarrenak hartuko dizkizue, bere funtzionarioei eta zerbitzariei emateko. Zeuen eskameak eta morroiak, zeuen idirik eta astorik onenak hartuko dizkizue, berarentzat lan egiteko. Artaldeen amarrenak hartuko dizkizue, eta zeuek ere bere morroi egingo zaituzte. Orduan, oihu egingo duzue, zeuek aukeratu duzuen erregea dela eta. Baina jaunak ez dizue erantzungo. Hala ere herriak ez zion kasurik egina izan Samueli, eta esan zuen. Utikan, erregea behar dugu, eta ez beste herriak, herri guztiak bezala izango gara gu ere. Gure erregeak gidatuko gaitu, eta gure aurretik joango da, gure alde borrokatzera. Entzun zuen Samuelek herriaren eskabidea, eta jaunari jakinarazi zion. Jaunak erantzun zion Samueli. Onartu haien eskubidea, eta emaiozu erregea. Jaunak esana. Jauna, zure maitasuna abestuko dut beti eta beti. Jauna, zure maitasuna abestuko dut beti eta beti. Zorionekoa zu pozik goresten dakien herria, zure argitan ibiliko da, jauna. Zure izenean da egunero alaitzen, zure salbamen egintzaz arrotzen. Jauna, zure maitasuna abestuko dut beti eta beti. Zu baizera haren ospe eta indar, zure onginaiak egiten gaitu garaile. Jauna da izan ere gure babeskia, Israelgo santua, gure erregea. Jauna, zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Aleluia, aleluia. Profeta handia sortu da gure artean, eta jainkoak bere herria salbatzera etorri da. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Zenbait egunen ondoren, Jesus Kafarnaunan sartu zen berriro, eta etxean zegoeneko berria zabaldu zen. Bildu zen jendetzarekin ez zegoen inon tokirik ez da atarian ere, eta mezua adierazten zien. Hartan, elbarri bat ekarri zioten 4 lagunen artean, baina jendetzagatik ezin zuten eraman Jesusen ganaino. Orduan, bera zegoen parean etxean gaina zulatu eta zulotik behera eraitsi zuten elbarria. Etzanik zegoen oialan. Jesusek haien sinismena ikusirik esan zion elbarriari. Seme, barkatuak dituzu pekatuak. Bazirenan eserita lege maisu batzuk eta hau zioten beren baitan. Zer ari duk hau horrela? Biraoka ari duk. Nor barka zitzakek pekatuak, jainkoak berak izan ezik? Baina Jesusek bere barruan haien gogoetei igarri eta esan zien. Zergaiti dituzue gogoeta horiek zeuen baitan? Zer da errezago elbarriari
barkatuak dituzu bekatuak esatea, ala jaiki hartu oiatila eta zabiltza esatea. Orain ikusiko duzue bada, gizonaren semeak baduela mundu honetan bekatuak barkatzeko ahalmena. Orduan esan zion elbarriari, zuri diotzut, jaiki hartu oiala eta zoaz etxera. Berehala jaiki oiatila hartu eta guztien aurrean atera zen. Denak harriturik gelditu ziren eta jainkoa geroesten zuten esanez. Ez dugu sekula horrelakorik ikusi. Jaunak esana, aurreko egunetan bezala ikusten dugu gaur ere evangelioan Jesusek zer egiten zuen bere bizitza publikoa hasi zuenean, eta gaur agertzen da jendetzaren artean elbarri honi pekatuak barkatzen, lehendabizi hori egiten du. Eta antzeuden xulegek eta judutarrak eskandalizatu egiten dira, galdetuz beraien buruari, baino nor dau, pekatua jainkoa bakarri barkatu ditzazke, nor dugu hau. Eta Jesusek hori adierazteko, bera jainkoa dela, eta bera mundu hontara batez ere hortara etorri dela, gu salbatzera, gu pekatutik askatzera, mirari hori ere egingo du, elbarri hura sendatu egingo du. Eta baita ere horra adierazten digu Jesusek bera datorrela gu salbatzera osoki, bai gorputz eta bai arima. Eta Jesusek mirariak egiten dituenean edo barkamena ematen duenean eskatzen duena da sinismena. Gaurko evangelioan ere hori agertu da argi eta garbi, Jesusek elbarriaren lau lagunen sinismena ikusita, hau da, egin zuten beraien eskuetan zegoen guztia, jendetza zegoen, baina hala ere beraiek ez ziren atzera, ez ziren bueltatu, bere lagun elbarriarekin, baizik eta etxeko teilak eta kendu, eta handikan zuzengana eraman zuten elbarri hura, Eta Jesusek, evangelioak esan du, Jesusek haien sinismena ikusiz, elbarriari pekatuak barkatu zizkion. Eta gero, baita ere, elbarriaren partetik badago beste sinismen aitormen bat edo konfidantza aitormen bat, eta horrek egiten du gero bere gaixotasunetikan Jesusek osatzea. Elbarriari esaten dio Jesusek, zuri diotzut, jaiki hartu ahatila eta zoaz etxera, esaten dio elbarriari. Eta elbarriarek obedezitu egiten du. Jesusek esaten dizkion hitzaiei, berak obedezitu egiten du. Jesusek esaten diona egiten du. Hori ere sinismena da, obedientzia. Jainkoaren nahia betetzea, jainkoaren nahia egitea. Hori ere sinismena da. Guk ere jainkoa obedezitzen dugunean, berari kasu eta berak nahi duna egiten duenean, horrek adierazten du sinismena. Eta obedientzi horrek gure bizitzan ere gauza hundiak egin ditzazke. Guk ezin ditugun gauzak egin ditzazkegu jainkoari obediente baldin bagea. Oda gaixoarek, elbarriarek, ezintzun bere kasa, berak bakarrik altxatu. Jesusek esan ziolako, eta Jesusi obedezitu ziolako, berak eman zion grazia eta indarra eta sendatu zuen, baina bere kolaborazioa ere eskatu zion Jesusek. Ez zuen sendatu berak ezer egin gabe. Ezik eta elbarriarek baita ere egin behar izan zuen obedezitu, altxatu, alegina egin. Jesusek esan zion eta berak sinestu zuen, esaten ziona egia zela, altxatu zen egin zuen bere esfuertzo hori eta jainkoak sendatu zuen. Jainkoak dudarikan gabe mirari bat egin zuen. Guri ere askotan, gure bizitzan, jainkoak hori eskatzen digu. Ez digu eskatzen gauza imposibleak guk egitea. Baizik eta gauza imposibleak edo gure eskura ez daudenak berak egiten ditu. Baino, behar duguk berari obedezitzea eta beragan konfidantza jartzea. Berari kasu egitea, esaten digunean,
aurrera egintzatzu. Azkenean, berak egiten du, ez guk. Eskatzen diogu, Jainkoari eman diezegula guri ere, konfidantza eta fede hori. Jesusen izenean egin diezaizkiogun eskariak Jainko aitari esanez, entzun aita gure otoitza. Entzun aita gure otoitza. Eska dezagun Eliz elkartea bildadila batazunean sendotu fedean maitekorrago izan behartzuentzat eta eskain dezala evangelioa ausardia haundiagoz. Entzun aita gure otoitza. Eska dezagun gogorkeriak astintzen eta gerrateak ondatzen dituen herrientzat erakunde eta pertsona guztien arreta bakea berreskura dezaten eta herria berreraiki. Entzun aita gure otoitza. Eska dezagun Kristo ezagutzen ez dutenek, kristau leialen eta misiolarien testigantza entzunik ireki dezatela beren bihotza Kristoren deiari erantzuteko. Entzun aita gure otoitza. Eska dezagun gure parrokia elkartean ere Jesusen alderdi guztiak irudikatzeko izan ditzagula ere guztietako pastoralgile, laguntzaile eta ekintzaileak. Entzun aita gure otoitza. Ager, iezaiguzu aita zeure onginaia zure salbamen langintzan jarduteko behar dugun kemena eta grazia emanez. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekar dizugun ogi hau lurraren indarrak eta gizona lana sortua. Egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu orain. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekar dizugun ardo hau. Mahatzondoaren indarrak eta gizona lana sortua. Egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Zegin bekizu jauna, zeure herriaren eskaintza hau, egin gaitzala santu eta eman diezegula apalki eskatzen duguna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzturi eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ere korri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen bai dugu, fede biziz haren pistuera itortzen eta itxaropen sendoz, haren aintzasko etorrera itxaroten. Horregaitik zantu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jangoiko jauna, zeru lurrak beteri dauzka zure dizirak. Osana, Osana,
batuak, jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzatzu bada santu ogiardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, falondoan, zaharturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta. Tunberri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, bi eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzula. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Ignazio gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsetezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Egin batean gorez zaitzagun, Jesukristo zure semearen. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu tentaldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti.
Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen, egira zure Elisaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elisari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta dietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, Emaiguzu pakea. Ona hemen, jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak maiontara deituak. Hauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu bat eta sendatuko naiz. Azken afari ezkero jauna, gure janari zuzara, agindu gozoz lotu gindu. Iristen, zure gorputza alotzera, zuaiz gerria adarrarekin, bat egiten den antzera. Batasun honek eskatutzen du, animak ere bat egin, buru bihotzez bizi gaitezen, bat egin ikan zurekin. Zaren osoa eskaintzen zara, izan ez gure atsegin, zu jarritako maite legean, ez genuke nahi utsegin.
Egin dezagun otoitz. Jainko Algustiduna, sakramentu hau eman diguzu janari, apalki eskatzen dizugu, atsegin zaizun biziera zerbitza zaitzagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Orain, mesa ondoren, jauna ipiniko dugu gurtzera, eta rosarioa errezatuz, jauna izango dugu gurtzeko. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko Algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Aingeruzko lirio, estimagarria, usai gozoz kolore, zeruti jaitxia, gorde gaitzazu ama, guztiz maitatia, ez dezagun zikindu, onbide garbia, ez dezagun zikindu, onbide garbia. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun.